Buruntzaldeko udaletako Euskara Batzordeak merkataritza arloan ikasturtean bi sektore landu dituzte eta aurten harategien txanda izan da. Egitasmo hauen xedea merkatariei, kasu honetan harakinei, konpromiso bat eskatzea da, agerian dituzten elementuetan euskarazko presentzia egon dadin eta bezeroak, erosleak, establezimenduan euskaraz egitera motibatzea. Eska ezazu haragia euskaraz da egitasmoaren leloa. Guk herriko harategietara gerturatu gara kanpaina nola dioan ikusteko. Egitasmoa aurrera eramateko prestatu diren euskarriak eta materialak desberdinak izango dira. Eskaintzen diren produktuetan euskarazko fitxak jarriko dira. Harategietako jabeek bere aldetik konpromiso txikia hartuko dute. Erakusle joko produktuen gainean haien izena euskaraz duten karteltxoak jartzea. Kanpaina erakargarriagoa egiteko alegia 50 euroko bi sari izango dira jokoan zozketa baten eskutik. Harategian euskara erabili eta eskuorria bete duten bezero guztien artean izango da. Sariaren diru kopurua harategian bertan kontsumituko da.